Zein izan da lanik gogorrena, lanik, ez dut esan nahi txarrena, baina igual gogorra, bakizu graketa atzu luze izaten dira, batzuk ez dira... Gogorrena psikologikoki, nik ustet, izan zala, esta es mi gente. Esta es mi gente. Bai. Zeite zen duen bertan. Bueno, 7 urte zehon nintzen, eta hasi nintzen redaktore bezala, eta bukatu nun zuzendari bezala. Osea, pasan nitun postu guztik, hori, redaktore, zuzendari orde, eta zuzendari horre, bueno, bakar batzu pasa ginean, denboraldi desberdinetan, baina batez ere redaktore bezala neonian oso gaizki. Bai, Oso gaizki, ze, karo, pentsa gara jortan, etzeola ez interneterik, etzeon ezer, guk gaia jartzen ziguten, adibidez, bilatu behar dezue, adarra jarri dioten, dizkioten norbait. Eta, karo, hori ez da... Bizilaguna, eta. Orduna, niko goratzen da, eta hartzen genituela, listina, iriki listina, horrela jarri, eta hasten ginen deitzen. Gara jortan noenik telefono mugikorrak eta oso gutxi zeuden, eta gu lan iten genuen telefonoarekin. Eta hasten zinean, hori, telefono, eta haizu barkatu zure etxean, zure inguruan, ez ez usagutuko hola iten genuen lan, orduan... Eta jendia aurkezte zan? Bueno, pentsa 7 urte zehontzan airean programa hori, baina izan zan neurri baten eta maitasun guztiarekin infernu bat. Ai ama. Bale, eta orduan, nahi ez, igual, saiago izaten dira atzeko lan horiek, dana lortu berra, eguneratzia, aurkezten egotia baino, askotan ez da? Bai. Errespetu guztiarekin, atzekaldean egiten den lan hori izugarria da programa guztitan, eta batzutan nik uste beste aldean dagoen jendea bat, karo, normala da ez, baina ez dala konturatzen noraino zema jende dagoen atzekaldean, zelako lana egiten duen, aurpegia beti, berberek ematen dute, baina hori, zu hemen egon ahal izateko, eta galdera... Zema jende dagoen lanian, eta jende lehen txukuntzen, eta errezetak laguntzen iten, jende esateit, auta, jode, eta ze gauz egiten duzu, bai, nik ez dut iten. Talde lanik gabe bizitza honetan ezin da ezerrein. Ezin da, eta gurean... Olako gauzik ez behintzat. Keba, pentsa estaz mi jenteko saioa bezala, ez? Osea, nik horre geratzen ginean, gogoratzen dut, igual goizeko, ze... Bikoteka egiten genuen lan, eta bikote bakoitzak egun bat zeukan, programa bat. Orduan zuk itxi behartzen nun. Orduan igual goizeko ordu batak, ordu bilak, miramonen, nigo goratzen den, neharrez, parrez, bai diala momentu batzukola, baina, ostras, gogorra zan bai. Nik ordu eske hostik, ez naiz berriro ere horrelako lan bat egiten... Jarri, ausartu, ez, Eskaini izu eta etxe ausartu, edo... Ausartu, ez detena nada, nahi. Bai ez jai ibilizean horietan, horre pila gozatuko zendun, ez da? Kriston parrandazale fama daukat. Nek guztako zitaiten hemen zukaldetik atea eta area festa ibili, ez? Jendeak ikusten du, baina oso lan gogorra da, ze mundu guzia festan dao. Zu lanean zaude. Jende arrotuta, no? Bai, ez dakit nola esan. Ni juten naiz, animotxu tal, baina pinua jarri eta nere etxea. Ez naiz festetan geratzen. Lehen igual gehiago, oain gaur egun ja ez. Gogorra da. Eta hor batzutan, bai egia dela baldintza horietan lan egitea, Bai, eta gainea, zu esatezuna, eta jendia txorimalguan egiten, eta jendia pixka berotuta, eta beste ez dakize, eta zulanen zaude, baino tal... Denetarik pasa ditugu, Joseba, hortan. Ez ni bakarrik, kamarentzat eta ere oso lan zaiak dira, baldintzak ez dira bat ere... Orduan, hori, aurpegia beti, festan zaude, eta hori da islatu behar dezuna, baina batzutan... Bai, eta gaina zu esatezuna, guain leku hau berdeu, baina haber nola esplikatzezuna inbeste jende da honean ni leku hau berdeu. Jendea momentu horietan, bere xarma ere badu.